Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Gaurkoan, bereziki kafeina mordoa aitatxoentzat. Gaur, aitaren eguna baita. Gaur, San Jose eguna da, eta beraz, Europako hainbat herrialdetan gaur aiten eguna ospatuko dute. Beste batzuetan aldiz, Estatu Batuar data ospatzen dute, ekaineko 3. igandea. Dena dela, zorionak aita guztiei. Bueno, guztiei ez. Euren seme-alabetaz arduratzen direnei, eta zaintza fisiko zein emozionala bermatzen dutenei soilik. Eta aitaren eguna denez, aitei omenaldia eginez hasiko dugu saioa. Lehenengo gurei, eta ondoren efemeridetakoei. Aita semean tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semean tabernan daude, ama alaba jokoan. Artisauen nazioarteko eguna ere badenez, artista batekin hasiko dut, aiten zerrenda. Juan Luis Mendizabal Markiegi izango itiz, Mendi, Gipuzkoar pintorea gaurko egunez hiltzen 2019an. Aitaren bidez ezagutu zuen Trillo margolari eta artista madrildarra, eta haren eskutik sartu zen pinturaren munduan. 1959 urtean Perura joan zen sendiaren tradizioa jarraitzen, eta margolaritzan eta artearen sakontzera bideratu zituen hango urteak. Txabela izeneko bertako emakume batekin ezkondu da. Ezkondu eta 3 seme-alaba izan zituen. Beraz, bai, Mendi ere aita zerrendera. Juhu! Nik beste artista bat aipatuko dut, Mari Dapena margolaria. Mari eta bere aita Bernardo. Dapenaren aita gerra zibilaren ondoren jazarri eta 8 urtez espetxeratu egin zuten, eta familiak gosea eta beharrak pasatu zituen. Horrela sortu zen Mari Dapenaren kontzientzia politiko sakona. Eta kontzientzia hori artean islatu zuen. Bizkaiko arte elkartean eta Bilbon egiten ziren tertuli artistiko eta antifrankistetan parte hartu zuen Marik. 1949an Gonzalo Bilaterekin ezkondu eta Portugaleteko Buenavista auzora joan ziren bizitzera. Handik aurrera, Mariren etxea bilera antifrankisten leku bihurtu zen. Han biltzen ziren Agustin Ibarrola eta bere anaia. Blas de Otero, Gabriel Zelaya, Jimenez Pericas, Gabriel Aresti eta bestelako asko. Handik gutxira Agustin Ibarrola eta Dionisio Blankorekin batera, Bizkaiko estampa popularra sortu zuten. Bertan, grabatuen bidez, tematikoki gogorrak, zirraragarriak, politikoki konprometituak eta karga sozial handikoak ziren lanak sortu zituzten. Orotzen dugu gaur ez baliez bezala. Aitaren bizipenek eragin handia izan zuten Mariren obran eta aitaren bizipenek eragin handia izan zuten Jose Azurmendi Otaegiren obran ere. Gaurko egunez jaio zen euskal idazlea, filosofoa, saiakera egilea eta poeta, etikaren, politikaren, hizkuntzaren, filosofiaren, teknikaren, euskal literaturaren eta orokorrean filosofiaren gaineko liburu eta artikulu asko eta asko plazaratu dituen jakintxua. Jakin kultura taldeko kide, bertan jakin irakurgaiak saileko arduraduna izan da. Sail horretan pentsamenduaren divulgazioa bultzatu asmoz, 40 liburutik gora atera dituzte euskaraz. Gainera, Udako Euskal Unibertsitatearen sortzaileetako bat izan zen. Jose Azurmendi 1941 jaio zen gerra oste betean Zegaman. Aitak paper fabrikan egiten zuen lan eta amak etxean. Etxetik bazetorkion beraz, langile mugimenduarekiko eta ezkerreko pentsamenduarekiko sentsibilitatea. Estetiko dei horriak ardoa eta laguntzarrak eta ondoren euriak. Eta idazleak eta aitak aipatzen hasita, Karmele Jaio aipatu beharko dugu. Zorionak Karmeleri, zorionak azken urteko idazle irakurrienari. Berea da, Maitasun kapitala azken hilabetetan markak hautsi dituen liburua.
Bere lehen liburua 15 zauri ipuinbuldama izan zen 2004an. Urte berean Igartza saria irabazi zuen, Amaren eskuak eleberriaren proiektuarengatik. Liburu hura 2006an kaleratu zen, eta hainbat sari jaso zituen. Zilarazko Euskadi saria, Zazpikale saria eta Beterriko liburu saia. Gerora iritsi ziren Zu bezain ahul ipuinbilduma, Musika iran eleberria, orain hilak ditugu poema liburua, eta nola ez, 2008an euskarazko literaturako saria jaso zuen Aitaren etxea eleberria. Otxoen kontra, justiziaren kontra, defendituko dut. Galduko ditut haziendak, soloak pinudiak, galduko ditut errentak. Jaioren Amaren eskuak zinemara eraman zuenez Mireia Gabilondok, hitz egin dezagun zinemaz. Gaur Bruce Willisen urtebetetze eguna da. Ramer, Scott, Taluia, Mabel eta Evelinen aita. Aktore, ekoizle eta musikari ospetsuak 70 urte beteko ditu gaur. Zorionak, Bruce. 2022ko martxoan bere familiak jakinarazi zuen Bruce Willisek afasia zuela. Hizkuntzan haste neurologiko bat, eta beraz bere ibilbide zinematografikoa behin betiko uzten zuela. Besarkada bat berari eta familiari. Bere emazteak, Emma Harringek duela egun batzuk zaintzaileak zaintzearen garrantziaren inguruko artikulu bat idatzi zuen. Beraz, egin diezaiogun jaramon. Uzkiak zulatzen zuen erak, beste egun sarkori bat iragartzen zuen, horrez gain arratxean egoak gogor joko mentzuen, kotxean sartu eta Aizue, eta gure gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu. Asteazkena da eta oraindik ez dugu musika aipatu. Xendra taldeko kideak datoz elkarrizketa akustikora. Hementsi izango ditugu gurekin, Leire eta Iratxo, gitarra elektriko eta hotxak hartuta. Opa. Eta Gartxotun Sainek bere bestien proposamenak egingo dizkigu. Bueno, vale, eta musikazari garen ez, Iker Gurrutxagarekin ere hitz egingo dugu. 1000. saioa ospatuko du Laster musikariaren 1000. saioa, eta horretaz jardungo dugu. Eta Peio Añor gaidazle eta ipuin kontalariarekin hitz egingo dugu ere, ahozkotasunaren galdetuko diogu. Tira, bihar izango den ahozkotasunaren, kontakizunaren mundu egun horretan murgilduko gara, baina orain, saioa abiatu behar dugu. Entzuleok martxoak 19 ditu gaur, eta asteazkena da ongitorri guztioi, 2. kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Pablo Zurutuza irastortza. Egunon, Pablo? Egunon. Minutu erdiko lokoluxia egin duzu gure intxe bertan? Ez, Pabloren 2. abizena antolatzen ebilen. Zuekin Goiuri ezei zarandia. Egunon, Goiuri? Egunon. Aizuetan, ebien pentsatzen, ez dugula hemen aurkeztu, baino azken bi egunetan gure mikrofonetatik urrun egon den eta entzuleak dagoeneko faltan botako duen Eire Maiari igual maite dut askatu beharko diogula, Noski baiet. Prestatu beharko du maite dut hori dira batean gainera. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur 2. kafeak 900 eta 54 du, martxoak 19 goizak 10 eta 16 minutu gu 3, Laster 4, gerora 5 eta datozen 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, hartu kafea gurekin hementxe, naiz irratian, 2. kafean, ongi etorri. Goizeko 10 eta 17 minutu dira, eta gaurko saio abiatzeko, uste dut, kantua aukeratzen hasita, hauxe aukeratuko dudala. Azken egunetan asko entzun duzuen kantua bai.
fuego eza gezurra. Ta zerua dago iluna baino ondo ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen ezaldie. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau baitzegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ba, ongitorri entzuleok hementxari gara, Izaro eta Olaia Intziarteren arteko saldu genizun haue entzuten, bai, azken egunetan entzungo zenuten, Instagramen sartu bazarete 17 story ere topatuko dituzue kantuarekin, gogor jotzen hasi da lehenengo minututik eta jarrai dezala kantu puxka honek horrela. Nire bidea, zaldiak ditugula jakinez. Baina maite duten tartearekin egin barko dugu, gaurkoa ere, eta zera, Pablo Zurutuzari eskatu behar diot, bere maite duta zein den. Nire maite duta, da, norberak bere gabeziak onartzea. Nik, igandean, mendira joan nintzen lagunekin, kuadriarekin, adarra mendira, elurtuta zegoen, eta saiatu nintzen, ez erortzen, esan nien, eroriko naiz. Zan ziaten, ez lasai Pablo, nola eroriko zera. Adarren gaude, ez da zaila. Ero nintzen 13 aldiz. Gehi bi, ja, onartu da, esan, bera noa, behintzat azkarrago gezen ditan. Lurtuta, ni bota zar batzukin. Horribilis. Ez nuke nik nahi aitatxo moduan jarri. Baina gauzoiak ez dira egin behar. Ez dira egin behar, ez. Elurretara kranpoiekin joan behar da, eta bestela, elurra dagoenan ez da joan behar. Bai. Ostras. Lian handiak sortzen dira, ustez, udaran oso erresak zaizkigun mendi bideetan, negu eta udaberrian elurrarekin joaten garenean. Bai. Ufa. Horregatik da garrantzitsua, bakoitzak bere gabeziak onartzea. Eta Pablo horretan ari da. Berandu? Berandu da, baina hau ere betirako izango da, Pablo. Morato ya dudara, por dira. Eire Maia Manterola, egunon! Egunon. Bizi ala izo? Bai, esan beharko. Esan beharko? Bai. Horrek, ez din itxura honik, Ez dakit bat esan. Baina, hemen gaudeta ez da gutxi. Bueno, erdi rekuperatuta beraz. Bai. Zein da zure maite duta? Nire maite duta jarri zu Olaia eta Izaron kanta. Eta ostegunean egon Olaia ikusten jimila zen. Hortikan, igual, nire hautza eta trankazo hau, Siberia Gasteizen egon ta gero komeriak. Eta onginan kontzertuan, eta kristoan izan zen. Nire maite duta Olaian kontzertua. Zein dardakan, ze banda puskadakan, guain Lorenekanen jarri da bajoan, Josu Erbiti baterian, gero, bainontzekoak mantendu dira, berekin jotze zuenak, eta zein dardakan, eta ze transmititzen un Olaiak, irute zait, kriston artista dela, pasada badala beha ikustia. Eta atentzioa ditu segun, ez zula jo lehenengo diskako esta kanta bat. Eta, guk debate egun hau, juna horretik anaber joko zituen edo ez, ze konta hau izan du, kanta horiekin badakala harreman bat oain kostatzen aizaiola berriz konektatzea horrekin, eta kontzertuan bertan esan nintzun, ez zula nahi jo, eta guendikan aidala lantzen pixka bat harreman hori. Eta oso ausarta da irutze zait, eta oso bere burua danan genetikan jartzea, eta oso baldintia dela. Eta ez genitula falta mota, kriston esan zara kontzertua, eta kriston kanta pixka dazka, eta nire maite duta Olaia eta bere kontzertua. Zenbat urte da hori, osaba zenbat. Zure maite duta, goiuri ez eiza? Begira, irratsaio honetan, noiz aipatu izan dugu Wisława Szymborska poeta poloniarra,
berak badu adibidez torturari buruzko olerki bat duela gutxi etorri zirenean Labrit dokumental gileak eta aritu ginen Kotxoren eriotzaren 20. urteurrena dela eta dokumentala egiten ari direla, orduan ere aritu ginen poema honen inguruan, eta niri Wisław asko gustatzen zait, baino ez nuen ezagutzen atzo erakutsi zidaten poema bat, eta lagun batek bidali zidan bere olerki bat, eta asko gustatu zitzaidan, oso luzea da, baino bi esaldirekin geratu nintzen, eta esaldi bat zen barkan azatela urrutiko gerrek etxerako loreak erosteagatik. Eta pentsatu nuen, wow, atzo bidali zidaten, olerki hau, eta nik atzo kalaloreak erosi nituen etxea apaintzeko, eta atzo Israelek 200 palestinar hil zituen Gazan. Eta pentsatu nuen, wow, barkan nazatela urrutiko gerrek, ez? Ni hemen nagoelako kezkatuta, loreak nahi ditu dela etxea apaintzeko, eta daude 200 hildako, edo 400 gora hildako oraintxe bertan Gazan, eta oso potente iruditu zitzaidan, eta beste esaldi bat dago poema horretan esaten duena, barkan azatela galdera handiek erantzun txikiengatik. Eta pentsatu nuen begira, egia da, batzuetan bizitzako galdera handientzako erantzunik ez du dela, eta orduan nola, unibertsuari esateko moduko, esaldi politero ditu zitzaidan, barkan azatela galdera handiek erantzun txikiengatik, eta nahi hemen bigarren kafean ez daukagu erantzuna denetarako, erantzun txikiak ditugu, galdera handiak ere bai, beraz, nire maite duta hori gaur. Jo, ze gauza, gaur goizean, aritu naiz pentsatzen, kazetari bezala, eta irratxoi bat egiten dugun honetan, ze espazio eman azken orduetan Israelek egindako sarraski berri horri ez, ze kontatzen dugu informazio zerbitzuetan, ez dakit, analista politikoen hauetan ere, ez dakit zer interesgarri egia egon daitekeen, ez, sarraski honen zentzugabekeria eta ankerkeria kontatu ditugulako, kantuak egin ditugu Israelen genozidio hau kritikatuz eta herri zapalduak nolabait guretuz edo nolabait aintzat hartuz ahotxe emanez, eta pentsatu dut, agian zerbait poetikoa egin genezake. Bigarren kafean, poetikak eta poesiak, ez dakit beti izan du ez, komponente presente bat izan da. Eta hortan pentsatzen ibili naiz, eta gero hasi gara gauza bat eta beste, eta orain hau esan duzunean, sentitu dut pixkat serendipia puntu bat. Baina nire maite dutak arinagoak izango dira. Bueno, badago poetika esango dudan honetan, nahiz da poetika erlatiboa izan. Atzo nire, normalan aste hartetan lagun pare batekin afaltzen dut. Bueno, eurek beti afaltzen dute, ni tarteka batzen natzaile. Eta asteburuan horietako baten urte betetza izan da, beste ardizorauta zebilen, afaltzera etzela etorriko, eta biok afalduko dut, eta gaina, 3 urteko ospatzeko, eta zezkeu da, oiko menua, aste arteroko menu soia, arautza frigituak, oi asko petxuga eta patata frigituak baztertuko ditugu, eta beste zera erosiko du. Eta karnizeria joaterakoan, orai azpiko pixka bat, olagarroa bazuten horre prest, eta tripakiak zeuden. Eta esan nion, igual tripakiak bai da, bai. Jarrezki duzu, eta gero hor piperra hotz pixkatekin sozieda enpresatu genitun. Eta eateko, badakit zera dango dugu. Eta ni oso zalea naiz, hartu behar dut, pixkate hedonismoaren bandoan gaudenok ere, badauzka horrelako gauzak, txampain botiat zabaldu genuen, iriki genuen. Barkatu? Bai. Astearte buruzuri baten? Astearte buruzuri baten. Antikapitalismoa. Eta pentsat, bai, olea intziarte ipatu duzu, iraultzaia da astelenetan, eta astearteetan bizitzeko goa izatea izu, eta pentsatzen un momentuetan, hementxe tripakiak eta, kaba zen, etzen txampaina, zehaztasunetan sartze aldera, astearte buruzuri batean afaltzea, maite duterako aitzakia bat bada. Gero, hainbeste zut maite gaur goizeko 3 esnatu naizela, ez dakit burua bueltaka eta tripak erdi bueltaka, eta lo gutxi egin dudala, oso lo gutxi. Baina bestela dena ondo. Hori, maite dut bat, bestea, maite dut Iker Gurrutxaga lankidea gurera batu, eta bere atzean ikusten dugun isatx luzeko bestein edo
ez dakit edo, Steinway edo zeize piano den, baina piano fina dauka hor bere markei dezu. Hor bere. Iker Gurrutxagari gustatzen bere etxea asko aldatzea, apaingarriak eta ez ditu horrela aldatzen, Ez, segundu, hemen ez da izara ari ginen gauzak bizkoiztutan zuten. Estudian nagoelako. Estudian zaudelako. Karamos, beraz, etxeko salan dago. ez, lasai, hau egingo dugu uste dut Iker Gurrutxaga entzungo dugula, baina beste modu batera, eta Goiurik ere entzungo du. Itxaron, badaukat konpontzea. Uste dut errexena horrela izango dela, Iker, listo. Kalitate hobea ere honek emango duela uste dut nik. Bai, primeran gaude, baina enuen pentsatu gure emonen beharrean, beraz, listo. Claro, nire itxea baita dragoibolako kapsula bat. Claro. Mugitu Entzuleok azalpen guztiak emango dizkizuegu. Iker Gurrutxagarekin konektatzen duguna, normalean, etxetik egin izan dugu askotan, eta berak beratzean jartzen du teknologiak albidetzen digun horrelako saloi moduko bat. Ez saloi hori da, jende aberatxaren saloia, espazio asko du, ez dakit, Pablo Zurutuzak Laizzer kontatuko dizuen, naiz irratian, berak etxe bat nola imaginatzen duen Lubakian podcastean, eta ez du horrela imaginatzen, horrela amestuko luke akaso. Hori da. Eta, bueno, kontua hau dela, plataformak ematen digun aukeratxo bat. Charlie Sheenan etxea da. Zeinena da? Charlie Sheenan. Baina benetan edo? Horrelako disposizioa du. Ez dakit ikusi duzuen inez bere telesaila. Bai, 2.5 Men, egia da. Nik ez. Salan du. Charlie Sheenak eta egiten ditu horrelako zerak, nola ditzen da. Jingleak egiten ditu, iragarkietarako eta telesaietarako, eta kriston dirutza ematen dio horrek, bai. Egia da, badu antza, zure etxeak eta Charlie Sheen etxeak. Hori bai, Charlie Sheen ezaguna da, berak ere, astarte buruzurietan inogok bezala, txampaina hartu eta sekulako festak egiteko, beraz, hortxe egon gelan ondo zaude, badezpada logelak ez miatu. Iker, zure maite dut eskatu behar dizut. Adarran amildegiren bat egongo da. Ez hola superarriskutsuak, baina adarran amildegiren bat egongo da. Txikixo bai. Pablo amildu zen. Askotan. Bai, nik ere pentsatu izan dut hori, Iker. Hola, gorputze harin lumatxua ez daukagunok, energia zinetiko asko hartzen dugula maldan bera, eta bai, nik ere pentsatzen du batutan, ostras, horreken hau geldituko, bai.
arrisku gehiago. Aizu, maite dut ontzat emango dugu, baina zera, ona ekarri bazaitugu, da nahi dugulako, sekreturen bat kontatzea. Aipatu dugu, aipatzen ari gara, saretan ikusten ari gara, musikariaren 1000. Saioa badatorrela. Pentsa, 1000. Saioa entzuleari nolabait zertazariaren kokatzeko, nik reskatatu dut hemen kuña zahar bat. Oso gustoko dudan irrati kuña zahar bat, musikaria beste garai batekoa zenean. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Edo beste abre bai. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Baliatu ditut bikuña hauek, Iker, esan dezela, ordutegiak aldatzen joan dira, 1000 saiok urte batzuk eman dituzte, bigarren kafe baino lentxeagotik, edo garai pixkate naiz irratia sendotzen hasi zen momentu haietatik, izan da musika naiz irratiaren, eta naizen zutabeetako bat, eta esango nuke bikuña horietan antzematen dela zein den musikariaren esentzia, ez? Denbora behar dugu disko bat dastatzeko. Entzunaldi batek ez gaitu asetzen. Diskoak dastatu egiten ditugu motel eta ondo. Uste dut, oinarrian horrek definitzen duela, gero gauza gehiago ere badaude, baina musikariaren urte hauetako jarduna, Iker. Egia da, uste dut ez dela inoiz iritsiko, nik diskurik ez, ez dut uste nahi, egunen batean, Beyoncéren agenda, hain beteta dagoen, eta agian ezingo du musikarira joan, ni joan naiteke, eta erantzun Beyoncé izango nintzu ezela. Hori da, Cowboy Carterren inguruan, inspirazioa, eta hori dena kontatuko dizut. Hori da. Nik esango nuke, Iker, Goiurik lehenago idatziko dura liburu bat, disko bat kaleratu baino. Baliteke. Edo ez bat eta ez bestea. Bueno. Telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu, zure itzala itzaltzen, argia eta ilunen, dena berdina zen, da beste behin, isilik erorien, da orain hemen, isiune hau zaintzen, da orain hemen, isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, hori gogoan nola utzi nintzen,
Mhm. Eta hori asko baloratzen dute musikariek. Bai, esan behar nuen horixe, bai. Eta harritu egiten gara gu ere hemen bigarren kafean izan musikari edo idazle edo norbaitek goraipatzen duenean zuk bere lana ikusi, irakurri edo entzun izana. Eta ohitu gara, baina hasieran ez genuen oso ondo ulertzen. Guk ere ez dugulako ulertzen artista baten edo sortzaile baten lana ezagutu gabe ari entrevistate egitea, baina harritzen direnerako ez da hain ezoikoa izango. Beraz, bueno, jarraitu motel dastatzen diskoak eta entrevistak lasai eta pulamentuz egiten, Iker, bai Goiuri? Zegoen mito bat, ezagite egia den edo ez Adelek bere azken diskoa, bueno, prentxarako horrela antolatu zutela entzunaldi berezi bat, lehenago aurretik uste dut Australian. Eta orduan joan zirela, mundu bainako hainbat kazetari Australiara disko horren aurkezpenera eta Adele elkarrizketatzea. Eta joan zela Paristik kazetari bat. Eta iritsi zela Australiara. Eta aurretik kazetari hauek diskoa bazuten, ez? Gero galderak egiteko Adeli. Eta iritsi zela Australiara eta Adeleko lantaldeko norbaitek galdetu ziola ea zer iruditu zitzaion diskoa, Parisko kazetari honek esan oraindik ez zuten entzun, eta orduan Adeleko lantaldeak esan zion, Adelen lantaldeak esan zion ezin diozu elkarrizketa egin, Adeli. Oh. Bai. Aizu Iker, asteartean izango da, hitzordu nagusi hori, ospakizun handi hori, 1000. Saio hori, luxuzko gonbidatuekin izango zara bertan, luxuzko bidelagunekin ere bai, hor publiko artean izango gara gu ere, eta beste hainbat, baina konta iguzu, konta daitekeen abintzat, nolako izango den astearteko 1000. Hori.
Mhm. Tira, asteartean izango da 1000. Musikaria, Iker Gurrutxaga ondo inguratuta izango da holtza horretan. Holtza nik esan dut, holtza set nola ditu behar diogun, Iker? Set eta holtza, ondo, holtza gainean seta egongo baita, bagoaz, ez? Holtza eta seta. Beraz, zuzeneko musika ere izango dugula horrela dezakegu. Ados, hemen, nik, nola ez dakidan, Ikerrek zenbateraino kontatu nahi duen, hemen nabile... Tiraka. Aha. Beraz, gauzatxoak datoz. Aha, bale. Gauzatxoak datoz. Zuzeneko musika izango da bertan. Luxuzko entrevistatuak, gerora parranda pixkat egiteko aukera ere bai, ez da, Iker? Astearte buruzurien klubeko ez dakit presidente autoproklama naiteke, baina behintzat kide bai. Bueno, ados, hori nahi nuen entzun. Hori da. Kezkatuta nago ni Inigo Asensioren osasunaren gatik. Ui. Hori esan behar nuen nik. Bai. Gaur ere Kantauriari isuri aldean bueltak abiliko naiz. Arratsaldean eguzki izpiren malapurtzen. Ados. Bai, baina aizu, horrek. Arriskutsu iruditu zait astarte gaueko plana besterik. Gainera, asteazken goizean gauza gutxi daukat egiteko. Goizeko 8 klase bat eman, eta goizeko 11 hegazkin bat hartu alpetara. Bueno, hori kontatuko izut, Iker. Bai. Baina lasai, ordurako erretiratuta egon gara, Iker, ezkezkatu. Abixatu beharko zaio egiako kebapekoari. Uste dut ez dugula kebaparen beharrik izango, baina... Bai. Gero ordutik aldetik eta batzutan, gertatu zaigu, beste noiz edo noiz, agian tabakalerara joan estreinaldi batera, berandutu, parranda ez dakiz zer, eta gero irikita dagoen gauza bakarra, kebapa izatea, Bai, hori ere. Bai, gora. Iker, azken galdera bat egingo dizut, gure entzuletako batzuk, naiz irratiaren entzule direlako eta topera daudelako, esaterako Gorka Santesteban, badakit joatekoak direla. Gorkak ezin du utxe egin bertan. Baina, entzulen artean norbaite joan nahiko balu, norbait, gonbidapena irekia da, izen eman behar dute, hori da. Baina ez lokartu asko, ze astea bukatzerako akaso ez da izango. Hori da. Iker Gurrutxaga, lehenago ezpada asteartean ikusiko dugu elkar, eta ospatuko dugu, musikaria saioaren 1000. Hori entzuleok badakizue, gure sareetan, webunean topatuko duzue, bertarako gonbidapena nahi baduzue, zuen irratizatari gustokoenen aurrez aurreko hori egiteko aukera, eta bide batez, aipatu ditugun, artista handiak ikusteko aukera, ere bai, naiz irratiaren musikariak 1000. Egiten du, Iker Gurrutxagak zuzen du, ospatu, eta guantzi izango gara, zuen nahi baduzue, badakizue zeinen zuen bidea. Iker Gurrutxaga, asteartera arte, zaindu asko. Adio. Eta ni mandakaria propina zain, oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zaitan lehotza, eta bi ale ditu,
Bi aste erantzun gabe zure mezu isiak Irentxiz egierruki hor ta gezur borobilak Ez nahi zure utxunea sentitu Denborazko astearen esizar honek bi alde ditu Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 10:49 minutu izango ditugu segituan, eta bagoaz aurrera, gure hurrengo gonbidatu orkestera. Bat biru erori gara Edo bulkatu nauzun ez dakit oraindik Bizirauteko almenak Guk ezagutzen dugun alfabetoa existitzen etzenean, tribu nomadetatik heredatuta, helduek sutondoan beren arbason ipuin zaharrak eta eroien balentriak errezitatzen zituzten. Poesia sozializatuta zegoen, guztiona zen eta etzen inorrena. Poeta bakoitzak libreki erabil zitzakeen tradizioaren mitoak eta kantuak ukituak emanez, garrantzirik ez zuenaz libratuz, lankidei entzundako ñabardurak, pertsonaiak, asmantutako abenturak eta bertsoak erantziz. Kontakizun bakoitzaren atzean, poeta bakoitzaren galaxia oso bat zegoen. Ahozkotasunaren mende luzeetan, kontakizun horiek aldatzen joan ziren. Geruzaz geruza, belaunaldiz belaunaldi, testuek inoiz bertsio itxi edo behin betikorik lortu gabe. Baino ez zure kulpaz Orainaldira etorrita, inoiz baino gehiago irakurtzen dugu. Kartelez, errotuloz, publizitatez, pantailaz, dokumentuz inguratuta gaude. Kaleak hitzez gainezka daude, hormetako grafitietatik hasi eta iragarki argitxoetaraino. Telefono mugikorretan eta ordenagailuetako pantailetan kliskatu egiten dute hitzek. Formatu desberdinetako testuak elkarrekin bizi dira gure etxean, etxeko animalia lasaiak bailiran. Inoiz, ez da inbeste testu izan. Gure eguneko eta isialdiko hainbat ordu teklatu ezberdinen gainean danba jotzen ematen ditugu. Egoera arruntenetan ere, baztertuta geratuko ginateke azkar idazteko gai ez bagina. Beraz, non geratzen da ahozkotasuna gaur egun? Zein da bere papera? Lehen aipatu dugu, bizitzeko galdera handi erantzun txikiak, besterik ez genizkiola topatzen eta orduan gonbidatu handiak ekarri behar genituela, galdera hauei erantzuteko eta gonbidatu horietako bat da. Peio Ainorga, egunon? Egunon, bai. Zer modu zaude? Ondo. Egoaizearekin, ondo, egoa zabalik. Egoaize gogorra dago, baina egun ederra ere aizearekin badaukagu, beraz. Ontzat emango. Bai, egoa zabalik, baina hankak lurrian. Bai, bazpare. Aipatu dut nik Peio, orain inoiz baino gehiago irakurtzen dugula agian nahi gabe. Agian liburu gutxiago irakurtzen ditugu, baina letrak eta hitzak eta esaldiak leku guztietan topatzen ditugu. Eta galdetu dut, non geratzen den ahozkotasuna gaur egun, zein paper jokatzen duen? Jakingo zenuke erantzuten? Bueno, gauza asko esan daitezke, baina hola, bote pronto banaz, eta azkar esateko nik uste dut, gaur egunean, beti izan du garantzia ahozkotasunak, baina gaur egunean garantzia handia dauka, naiz eta ez gehan konturatzen. Adibide jarriko dut, gezki gaudenian, edo zerbait gertatzen zaigunean zer egiten dugu, emakumeak gehiago kulturalki, gizonak ere bai, zer egiten dugu, lagunari deitu, eta kafe baten bueltan, eseitzen gera, hitz egiten zer egiten dugu.
kontatu egiten dugu, gure barruko gauzak, eta ze gertatzen zaigun, eta entzuten dugu lagunari, eta lagunak entzun, eta berriro hastekera hitz egiten, eta badirudi hori eginez, lasaitu egiten gehala. Hau da, ez dira juten psikologo baten gana, edo ez bizik, guren artean, gure gauzak konpontzen ditugu askotan, hitz eginez, eta hori askotasunari esker da. Askotasuna dauka presentzia dauka, nik uste dut. Eta presentzia hori beharrezkoa dugu, gaur egunean ere. Bai helduok eta bai aurrek ere lo iteko ze eskatzute. Ama, eta ipuia, zer doka kontuak, badauka presentzia dauka, ahotsa, eta ahotsa horrek dauka gorputza, eta gorputz hori ukitu dezakegu, eta unkitu geratu. Bueno, en fin, azkar esateko hoitxe esan dezaket. Azkar eta ondo esan da hori gehituko dut nik, eta guk galdetu nahi genizun zuri ahozkotasunaren gantik, ze bihar izango da, ahozkotasunaren eguna, eta aurreratu dezakegu aurten ahoz-aho jaialdiko mezua, zure esku utzi dutela, eta zuk idatzi duzula, Peio, nolako izan da prozesua? Deia jaso zenuen, animatu zinan, zalantzak izan zenituen, etorri zaizkizu hitzak? Ja urte batzu da, berrogei urte eta piko, ze honetan, ofizio honetan, zigienetikan, eta mai gorostiagak aipatu zianean, gusta hundiz, eta ore hundiz, zeak, eta, aspaldian kontatutako kontakizu bat baneukan, nola kontatzen ziren garai batean basora joan eta gauza konpontzeko nola egiten zituzten, han bildu eta kontalari baten laguntzaz, badirudiko gauza konpondu egiten zituztela, eta banuen hori, eta abia puntu hori hartuta, soka horri helduta, eta jutu nuen, nire zeak egun batean pixka bat, beste puska bat, eta osatu arte, egizan, nahiko gustora geratu naiz, nahiko argi, mezua, nahiko garbi, da ebazu zebait aipatuko dizut, horri buruz. Bai, noski? Zea, azten da, aldarrikatzen ahozkotasuna dela, ahozkotasunaren nazioarteko eguna, dela eta, garai batean nola kontatzen ziren ipuia basoan, eta baso batean aipatzen dut, eta jarraitzen du kontatzen, gaur egunean ere berdin jarraitzen dugula. Gaur egungo basoak zera dira, dira antzokiak, dira liburutegiak, eskolak, etxeak, eta leku horietan kontatzen ditugu. Garai batean kontalaria ziren, ofizio dunak, edo aztiak ziren, edo derakoak, edo sorginak, edo berkoarurien guk geuk kontatzen ditugu, ipuiak. Eta badirudi kontatzerakoan, hobeto sentitzen gehala. Eta epatzen dut, gaur egunean, eta etorkizunean ere, ala izango dela. Naiz eta adimen artifiziala eta robotikaren mundu bat, eta zegatikan, lehen aipatu dizue zerbait. Ipuiek eta kontuek eta kontakizunek presentzia hurbil bat duelako. Nik uste hurbiltasun hori, Eta pantailarik gabeko, filtrorik gabe, hor, era bilutxian ari zen era kontatzerakoan. Eta hor topo egiten dugu zenekin bat. Ahotsarekin eta gorputz batekin. Eta gorputz horrek begiratu egiten digu. Eta sentitzen gara begiratuak eta sentitu egitezke onartuak eta partekatu gorputz horrekin eta gurekin batera emozioa partekatu eta unkituta sentitu. Eta bukatzen dut, asko laburtzen ainaz, eta esaten dut, zeratik haragizko humanuak gehalako, haragizko humanuak. Eta nik
Eta etorkizunei bai, esaten dute gaur jo, ahozkotasuna, egia da, adimen artifiziala gainean dugu. Esateko, zuk hartzen zu, telefono mugikorra, eta esaten duzu, kontatu egidazu ipui bat. Eta tik, tak, segundo batean kontatuko izu ipuia, hoi badugu ja. Aplikazio baditugu egiteko. Eta avatar batek edo lako batek kontatuko izu ipuiak. Baina, personak zer egin dezakegu. Ze horrek robotikaren mundua, kontatuko izu ipuia, nolapatiko ipuia. Baina, improvisatzeko gaitasuna faltako zaio, eta arnasa, eta begirada hori, eta abotsa modulatzea, eta hori oso importantia da. Eta hori guk gizakiok egin dezakegu. Personaren baitan, ondoan duzu personaren baitan, abotsa aldatzen duzu, edo ritmo aldatzen, eta presentzia hurbil hori, ni mazkateko nuke. Eta horri esker, sentitu akompainatuak, eta sentitu onartuak, eta bueno, en fin, eta hoi, helduok, eta lehen aipatu duten bezala, eta aurrek zer esanik, ze askotan, esaten dute aur txikiak, lehen aipatu dut, oera juterakoak, kontatu idazu ipuia, ipuia baina goia askotan aurrek nahi izate dute ahots identifikagarri hori entzutea. Eta horrek babesten du aurrak. Noski, ipuiak ere bai, baina ahotsak askotan da, ahotsa horren presentzia. Eta hoi, noski, ahozkotasunekin oduta dago. Niri asko gustatzen zain, behin irakasle bati entzun nion, eta kontatu dut, noiz ben irratian, irakasle batek esaten zuela, nik ez dakit nire ikasleen artean zeinek edan duen esnea bularretik eta zeinek biberoitik. Baina, esan diezazuket zein irakurtzen dioten gauean eta zein ez. Eta bueno, berez, hori kontatzen zuen, ama talde bat kezkatuta zegoelako, bularra emate hobea dela, edo biberoia dena dela, eta geratu nintzen esaldi horrekin asko gustatu zitzaidan eragina duelako, ez? Umei irakurtzeak, ipuin bat hartu ondoan egon, eta peioka esaten zuen bezala, ahots hori edukitzeak, zupeio eskoletan asko ibilitako zara, ikastetxetan, liburutegietan, museoetan, leku askotan aritu zara ipuinak kontatzen, baduzu leku kutxunen bat, hau da, noizbait, joan zarela Euskal Herriko txokontara ipuinak kontatzera eta han bereziki gustora egon zarela? Mila anedota ditutola. Baina, badaukat anedota bat, ikusteko ahozkotasunak zer daukan, ez? Behin gogoratzen naiz ospitale batean, ez? Nik gai batean haitu nintzen ospitaleta joaten eta kontatzen, eta isolatuta zeuden aurrei, eta behin gogoratzen naiz joan nintzen neskato baten gana, neskatoa isolatua zegoen, eta esan zieten, ez da mugitzen, ez du hitz egiten, eta ipuiak asko gustatzen zaizkio. Joan nintzen, sartzen naiz, gelara, eta esate, nahi duzu ipuia entzun, hoi importantia da, ze askotan aurrek ez daude prest entzuteko, eta baietz, nik kontatu nion, adazko ipuia, hola fantastikoa, ze kontatu nintzen behai holako ipuiak asko gustatzen zaizkiola, fantasiazkoak. Eta hor konturatzen naiz, eta baita ere bertako erizaina, aurra eskuak eta hankak mugitu egiten zitzaizkiola, hau da. Wow. Eta hola hitz batzuk esan zitula, eta hola, eta besta zeuden flipatuak esaten den bezala, zer dauka? Justu hitzak batzutan, iristen da beste zerbait, iristen ez dira. Orduan, fantasiaren munduan, kaso honetan, aur horrek sentitu zuen, identifikatua, ez? Eta orduan, hasten da, mugitzen, hasten da, holako kasuak, helduekin ere bai, nik izan ditutulako kasuak, esateko bat hilzorian dagona jun, eraizu, egoera vegetatikoan dago. Eta hasten za kontatzen, bere hanka motorak ukitzen diozu, eta ukitu, erdi kantatu egiten diozu, ahotsa lagun, ukitu, eta egoera vegetatiboa dagoena, hasten da dantza egiten, hankak mugitzen, orduan horrek esan dut,
hitzak, bali emadoka presentzia, eta benetako kontraria nik uste dut hori inezakegula, hitzak presentzia, horrek ukitu lezake, eta unkituta geratu persona, eta hitzak eta kontakizunak balore terapeutiko hundia izan, sendagarria eukin izateke, bestea beste. Horrek esaten dut, gaur egunean eta etorkizunean izango dula bere lekua ahozkotasunak eta hitzetik hortzera ahoz kontatzen diren gauza, kontakizunak. Bai. Peio Añorga, plazer bat izaten ari da zuentzutea, 11 pasatxo ditugu eta azken ordukoaren bila egin behar dugu salto. Bagenuen hemen preste zeuk biharko egunaren arira idatzitako testua, gure entzulekin elkarbanatzeko, baina erabaki dugu bihar bertan, ahozkotasunaren nazioarteko eguna, baliatuko dugula testu hori irakurtzeko. Eskerrik asko guretzat minututxo hauek hartzeagatik eta hartuko dugu urrengo kafe bat ere etorkizunean. Bai, eskerrik asko zuei, Bai, agur. Mila esker, zaindu asko Peio Añorga agurtu berri dugu, eta bagoaz, esan da bezala, minutu batzutako atzerapenarekin, baina estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Oñatz Aizpuru bertan zaidugu, eta Oñatz, egunon? Egunon lagunok bai, egunon entzule guztiak. Iker Olabarrieta, Colorado, Bilbotarra aske geratu da asteazken honetan, zigor osoa beteta etxerateko arbidez jakitera eman digunez. 20 urte eman ditu Olabarrietak gatibu espetxe ezberdinetan 2005ko martxoan atxilotua izan zenetik. 2023ko abenduan 3. gradu onartu zioten Bilbotarrari eta duela urtebetetik baldintzapeko askatasunean zegoen Espainiako Entzutegi Nazionalaren menpeko espetxe zaintzako epaile zentralaren auto baten bidez emana. Martxoaren 19 honetan, erabateko askatasuna lortu du Olabarrietak. Lehenago 2022an aberriratu zuten Logroñotik, baina horren aurretik 2021ko maiatza arte ia 1000 kilometrotara egon zen preso Sevillan oso gatibu baldintza gogorreta, isolamenduan euskal preso gehienak bezala bagradurik gogorrenean. Olabarrieta Donostiako Antigua auzoko etxebizitza batean atxilotu zuen Espainiako polizia 2005ko martxoan Carmelo Lauzirika eta Igor González Solarekin batera etaren Donostia komandoko kide izatea egotzita. Azken hori, gogoratu Igor González Sola 2008ko irailean hiltzela Martuteneko espetxean. Iker Olabarrieta 47 urte ditu, 27 urterekin sartu zuten kartzelan, 20 urteren ostean askatasuna guztiz berreskuratu du Bilbotarrak. Eta UNICEF gobernuz kanpoko erakundea salatu du astearte goizaldean Gazan Israelek egindako bombardaketetan 130 haur hil dituela armada sionistak. Azken urtean, egun bakarrean haur gehien hildako eguna izan da. Beraz, berdin baitzaio Israeli nor duen aurrean bombardaketek egiteko lekuan eta zenbat pertsona hiltzen dituen. Genozidiak ez duetenik eta indiskriminatuki jarraitzen du erasoetan. UNICEF gobernuz kanpoko erakundeak oharbidez salatu du haurrak hiltzen jarraitzen duela Israelek, kritikatu gainera txabolan lotan ziren bitartean erasotu dituela familiak. 1.000 ume daude Gazan, 15 hilabeteko gerra pairatzen ari direnak eta egunero hiltzeko arriskua dutenak. Laguntza humanitarioa sartzen utzi eta aurren eskubideak behingoz errespetatzeko eskatu du zuetena errespetatzearekin. Batera, nazioarteari ere dei egin dio hori ahalbidetu dezan. Bamekak eta 6 minutu lagunok, ez gara gehiago luzatuko. Oraino beraz, kontatzeko genuena. Eskarrik asko Oñatz Aizpuru, esan dizuegu lehenago ere, eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugula, eta oraintxe bagoaz Gartxotun Zain Letonaren doinuetatik haratago entzutera, bere musika proposamenekin egingo dugu, Xendra taldearen soinu foroga, hementxe bigarren kafean. Etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belerriak goxatzeko. Aste honetako gomendioetan lehena, Viva Belgrado taldearen Ranchera de la Mina abesti izango da. Kordobako taldea hau ikusten ibil nintzen lengoan Azpeitin, eta beste behin, izan ere askotan ikusi ditut zuzenean zorionez, beste behin izugarrizko kontzertua eman zuten urte asko daramatza Viva Belgrado taldeak, naiz eta taldekideen arteko aldaketak izan diren, gaur egun abeslaria den Kandido da
beraien lehen formaziotik bizira onduen bakarra, esan behar da, baina ez dakit zenbat disko atera dituzten, baina esango nuke 4 edo 5 disko eta beste hainbeste EP atera dituela talde honek. Errepidean bizirauten duen taldea da. Estatu mailan ez dakit nola ditu, hardcorea edo bai eskrimoa edo baina bueno, hardcorearen munduan erreferente direnak, gainera duela urte asko, undergroundaren maisu ere, esango nuke, eta beraien zuzenekoa da indargune haundiena hala ere, beraien azken diskoa, El Cancionero de los Cielos, eta aurrekoa izugarri gomendagarriak direla iruditzen zait, baina batez ere azken hau obra experimental bezain zuzena da, eta nik uste Viva Belgrado taldearen konposizio aldetik behintzat gailurra ere badela. Bertako Ranchera de la Mina abestia ekarri nahi izan dizuet, eta hemendik gonbite bat gustatzen bazaizue Viva Belgrado taldeari aukera bat emateko, merezi duelako. Hauxe da Viva Belgradoren Ranchera de la Mina. Bajo a la mina a recoger mineral del que se componen todas mis canciones. Alguno brilla, con otro no puedo cargar, y es el más reciente, el más doloroso de tallar. Y aunque hace frío y me cala la humedad, insisto en encontrar algo valioso dentro de mí. Cuántos se han perdido aquí abajo, tonteando con la oscuridad, y no supieron volver. Y si no sé volver, si no vuelvo a ver el cielo, que alguien me busque dentro de alguna canción. Si no vuelvo a ver el cielo, que al menos quede una bonita canción. Si no vuelvo a ver el cielo. Hortzentzun dugu Viva Belgrado taldearen Ranchera de la Mina abestipuska, eta berriz diot, hemendik nire gomendioa luzatzen dizuet beraien Cancionero de los Cielos azken diskopuska entzun dezazuen. Aurrera jarraituko dut orain, eta bigarren gomendio gisa, aste honetan Aurora ekarri nahi izan dizuet. Norvegiako kantaria da bera, oso berezia, oso ahotxe berezia duena, berez diot, eta izugarrizko talentuare esango nuke, batez ere, zuzenean izan ere, halako zuzeneko batean, YouTubeen aurkitzen diren zuzeneko horietako batean, deskubritu nuen nik duela urte batzuk, eta geroztik nire playlistetan eta asko sartu izan dut Aurora, batez ere bere kantatzeko erakartzen hauelako, eta bere garaian gogoan dut nola maite mindu nintzen bere espontaneidade eta ahotsaren kontrolaz. Okerez banago 5 bat disko ditu, estudioko 5 bat disko, eta gaurkoan Warrior abestia ekarri nahi izan dizuet bere zuzeneko formatuan. Hauxe duzue Auroraren Warrior. I fall asleep in my own tears. I cry for the world, for everyone, and I built a boat to float in. I'm floating away. I can't recall last time I opened my
eyes to see the world that's beautiful. And I built a cage to hide in. I'm hiding, I'm trying to battle the night. Let love conquer your mind. Warrior, warrior, just reach out for the light. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior, I stand behind a wall of people and thoughts mind controlling, and I hold a sword to guide me. I'm fighting my way. I can't recall last time I opened my eyes to see the world that's beautiful, and I built a cage to hide in. I'm hiding, I'm trying to battle the night. Ha ha ha, let love conquer your mind. Warrior, warrior, just reach out for the light. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, underneath darkened skies, there's a light kept alive. Let love conquer your mind. Warrior, warrior, just reach out for the light. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior, I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, Hortxe entzun dugu Auroraren Warrior abestia. Hirugarren gomendioa emateko asteburu honetan bizitako esperientzia bat kontatuko dizuet. Beste behin aipatu dizuet Biba Belgrado ikusten izan nintzela larun batean azpeitin, baina ostiralean Donostiako Tabakaleran ikusi, gozatu eta entzun nuen gaurkoan ekarrena izan dizuetan hirugarren gomendioa. Gainera, etxean, bigarren kafean izan dugu, bere diskoa aurkezten, duela hilabete batzuk, beraz, etxekoa dela ere esan dezakegu. Xabier Zeberioz ari naiz eta bere 2023an kaleratutako Pause disko tzarraren zuzenekoa ikusteko aukera izan nuen, esan dizuetan bezala, ostiralean. Kasu honetan, normalean laukote formatuan funtzionatzen duela uste dut, kasu honetan Iñar Sastrerekin aritu zen, piano jolarekin zuzenean, eta bikoteak, ez dakit nola esan, maixuki jozituen Pauseko abesti guztiak, eta benetan zuzeneko potentea eta egan egiteko modukoa izan zen. 10 bat ematen diot. Xabier Zeberio eta Iñar Sastrek jo zuten kontzertu horri. Benetan disko puska da, bere garaian izugarri gozatu nuen Pause diskoa, baina aitortu behar dut zuzenean
beste indar bat hartzen duela eta beste norabaitera eramaten zaituela. Txalokasita erintzake inoiz geratuko Xabier Zeberioren lana miresteko orduan, beraz, hemen ekarri nahi izan dizuet, bere Pause diskoko Pause abestia. Entzun ez duenak, badakiz ere egin. Haupa Xabier Zeberio eta hauxe da Pause. Hortxe entzun duzue Xabier Zeberioren Pause abestia, esan bezala izen bereko diskoa izugarri gomendatzen dizuet, beraz entzun ez duenak badu etxeko lanik urrengo asterako. Azken gomendio gisa, laugarren gomendio gisa, David Bazanen People abestia ekarri nahi izan dizuet. Kariño berezia diot abesti honi eta baita artista honi ere, estatu batuarra da bera, eta esango nuke honek ere 5 disko luze kaleratu dituela, eta hau 2011 urteko Strange Negotiations
diskoko abesti puska bada. Beste asko ere baditu, baina honi aipatu bezala kariño berezia diot izan ere, inguruan duen jendeari buruzko hausnarketa bat egiten du, eta gainera asko gustatzen zaizen abestia lasai antzean edo hasten da, pixkanaka, baina guztiz estanda egiten ez duen arren badu gorakada bat, eta esango nuke ez dakit aldakak alde batera mugitzeko moduko erritmoak diren, baina burua behintzat gora eta bera mugitzekoak, bai. Izugarri gustatzen zaidan artista bada, berriz diot, eta hau akaso egin duen abestirik borobilena nire uste apalean. Beraz, aste honetako gomendioi amaiera emateko, ekarri nahi izan dizuet, eta hurrengo astean entzungo dugu berriz elkar. Hauxe da David Bazanen People abestia. Ondo segi eta aio. When I was young, I saw people helping people all the time, because you were people helping people in your prime. I thought that people loving people were the norm, because you loving people before the long dark storm. But now you're selfish and mean, your eyes glued to a screen, and what titillates you is depraved and obscene. And I know that it's dangerous to judge, but man, you gotta find the truth, and when you find that truth, don't budge until the truth you found begins to change. And it does, I know. I know. And when you love the truth enough, you start to tell it all the time. When it gets you into trouble, you discover you don't mind, 'cause it's good, it's finally gonna trump. And man, you gotta take stock, and you gotta take your lumps, or else they trickle down into someone else's cup. You know. I wanna know who are these people blaming their sins on the fall. Who are these people? But if I'm honest with myself at all, these are my people. Man, what else can I say? You are my people. We're the same in so many ways. Then your eyes turn green and you broke the machine. But when handed to you, it's still kind of functioning. And I know that it's dangerous to judge, but man, you gotta find the truth. And when you find that truth, don't budge until the truth you found begins to change. And it does, I know. I know. When you love the truth enough, you start to tell it all the time. When it gets you into trouble, you discover you don't mind, 'cause it's good, it's finally gonna trump. And man, you gotta take stock, and you gotta take your lumps, or else they trickle down into someone else's cup. You know.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Xendra esaten zaio, bide nagusitik doan bideari. Xendra, bide zidorra. Eta bertatik azkarrago iritsiko bazara ere, hau ez da edozein bide. Ez da edon orkar dezakeen aukera. Xendratik ibilia izateko ongi ezagutu behar duzulako bidea. Eta gainera, trebea izan. Belartxarrak moztu behar dira bidea ireki ahal izateko. Lurrazala zentzu zapaldu. Eta bilatzen duzun ura non dagoen ondo jakin. Tartean ezaguna duzuna ize berezi bat, heldu da. Bide nagusira joan zaitezen. Oztu zaizu gorputza, baina lasai, helduko da milena. Eta egoaizeak lagunduko dizu berriro bidea egiten. Jada errauts esku diren hoiek, erregaiez bete dituzu. Erregaiez bete denei duzu guztia. Eta beroaren laguntzaz denari su eman. Piztua den sua ezin baita itzali, eta ezingo delako itzali, buruan duzun hori. Zenbat denbora pasada, bidea hasi zenetik. Kantu bat entzun duzu urrunean, eta dena lasai dago berriro. Bilatzen duzunak hor jarraitzen du, utzi zenuen tokian. Semaforoa baino lehen, iratiko trenaren bidea izandakoaren errail gainean jarrita. Eta han ez bada ere, hemen zaude orain, eta sortu duzu bide bat. Agian hau zen nahi zenuen guztia. Gaur, bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan, Xendra. Aupa, egunon, Garro! Aipa, egunon! Egunon, Xendra, zer moduz? Kaixo. Egunon. Bueno, 2024an Uarten jaiotako taldea zarete, eta pasaden urtarrilaren 9an Bia diskoa atera zenuten. Zemuzkoa izan da harrera? Bueno, lehenik eta behin mila esker gure Xendra loratzeagatik eta aukera hau emateagatik, eta harrerari dagokionez, oraindik pixkat ideiara egiten, ez? Guretzat ere egoera berri bat delako, baina dirudienez, harrera polita, behintzat Urbiekoen aldetik. Beti izan duzu agian talde bat iteko gogoa, suposatzen dut? Bueno, nire aldetik, ni sartu nintzen pixka bat, Iratxo eta beste taldekide batekin ja egonda zeuden, baina nire aldetik talde batean egoteko grina hor zegoen, eta... Polita da gure kasuan ere, txikitatik ezaguna garela, hor egon dela musikarekiko gogoa, eta orain elkartu eta honetan gabiltza. Eta nola jaio zen Xendra? Kontatu pixka bat hasiera hori, orduan? Igual, kasu honetan, tokatzen zein diri pixka bat azaltzea, Xendrak hartu berri duen formato honen aurretik, ginen laukote bat, txikitatik ere lagun arte berdinekoak, eta hori bibili ginen hasiera batean bertso batzuk eta joka, eta gero rock formatoan hori bibili ginen bueltaka, baina ezen ezertan zehaztu, eta azkenerako irukide orain gontan bajoarekin laukide berrirekin Biaren forma hartu eta gu pozik. Eta nola erabaki zenuten izena? Zergatik, ditzen da Xendra? Nila etorri nintzen izena zegoen. Eta ez galdetu bazpade. Bueno, ez gara jarriko poetiko egi ere, baina nik uste dut, gure bidea naturaltzat jotzen dugunez, hitz horrek erakarri gintuen, eta uste dugu taldearen izaera adirazi dezakeela, ikusiko dugu nola egiten dugun bide hori. Polita. 6 kote bat zeatea,
instrumentu politak eta ezberdinak dituzu, Nola definituko zenukete zuen estiloa, ezakit estiloa esan, musika, ez? Musika bera zeintzuk dira zuen erreferenteak, ezakit, nondi dator guztiago? Espero genuen galdera bat dela esango dugu, ez dire? Bai. Eta erantzuten zaila egiten zaigun zerbait. Nahiago dugu bestei galdetu, kataloga gaitzaten, horrek ere baditulako bere aukerak eta mugak, baina, popa, roka eta folka ez aizkio inori eskapatzen, orduan hori biliko ginake, ikusiko dugu norantza. Badago pixkat Nafar Sound ere bai hemen. Hasi gaitezke deitzen Nafar Sound. Ondoren galdera bat inbarnu horren Bai, benetan, ez dut zure gidoia ikusi. Ez dut ikusten normalean, bakarrik sarrerako zati hori. Badago, influentzietan badaude, Iruñerrian, azken urteetan, pixkat, zuekin batera eta zuen aurretik pixkat sortzen joan diren taldeak eta, ez? Nik horrela ikusten dut ere bai, bide laguntzat ditugu, asko eskertu behar diegu ere bai haiek irekitako bidea, eta nik uste Nafar Sound horrek ere, naiz irrateari ere bere partea eskertu aldiola, guretzako referente bihurtu dituelako ere uin horrek, ez? Orduan, hortxe. Bihia diskoak alaratu zenuten urtarrilaren 9an, zergatik aukeratu zenuten Bihia izena? Begira, onartu behar dugu, gure lehen alea zenez, hori ibili ginela, ez? Nola adiraziko dugu proiektu honekin mai gaineratu nahi izan duguna, ez? Zer esan behar da ere, uarten egia da, gaur egungo errealitate soziolinguistikoak, zailtzen dituela euskarazko kulture referentzia, gaien artean musika eszena, ez? Eta esaten genuen, nola plazaratuko diogu arteko herriari, euskarazko disko bat, eta nahi izan ditugu gure egunerokotasuneko gauzak isladatu, eta hortxe, hori da gure lehen alea, gure ekarpena, gure inguruari, hortik doa ideia. Gainera, diskoaren azalari begiratuta, oso interesgarri bintzait azala. Bia diskoan, bilatu zuen entzuleok, baina bederatzi, 8 harri eta kakol bat aurkitzen dira, zergatik nola, Olaia Irigoienek sortutako azala dela ikusi dut, nondik dator azalau, galdetu dio zuen Olaiari? Bai, Olaia da gure laguna ere, eta kontatu, jarri ginen berarekin kontaktuan, eta harri horiek dira gure, uartetik pasatzen da Argaibaia, eta, Jontxu bateria joan zen Argaibaira, harriak hartu zituen, eta dira harri original batzuk. Ideia ziren pixka bat hortik, harria... Diskoak barne biltzen ditu hainbat kontu, guretzako txikitatik batu gaituzten elementuak direna, gaien artean leirek dioen eta bere etxepareti pasatzen den Argaibaia, Argaibaiko harri horiek, testurak eta koloreak ere erabakitzerako orduan, hor jo genuen inspirazio iturri bila, diskoaren astapenetan ere natur elementuei buruzko ideiak oso presente egon ziren, abestietan ikusi daiteken bezala, orduan hor txarria, barraskilloa, bidea, horiek dira gure elementuak. Ados, bizkat, hemen Xendrako lagunek instrumentuak ekarri dituzte, gonbiatuko ditugu... Lehen kantu bat eskatuko diogu. Konta iguzu ezin izango den lehen kantua, eta entzuleak kantu horri buruz, zarbait jakin behar badu, kontatu. Eta kantua bere gordinean entzutean nahi baduzu ere, hori zilegi da, ez daukazue kantua nola baite perratu beharrik. Orain abestuko dugun kantua Errautseskoak deitzen da, eta justo abesti honekin uste dugu bakoitzak hartu alduela berarentzat egokia izan daitekeen esan nahi bat, gu igual galera horrekin lotu egiten dugula, baina galera motazkotakoak izan daitezke. Orduan, nahiago dugu igual batzuetan norberak bere esanaia hartzea. Hori da, eta utziko dugu anekdota abesti ondoren kontatzeko. Badaukagu nola bildu bazo, azte gure set akustikora bikote. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, hementxe dugu Xendra eta Errautseskoak.
gerta zitekeen eta bazenekien aukera bat bazela, baina zu begira beste aldera gerta zitekeen eta errezitzaigun gorputz bat bere honenean, baso oso baten berdean, ilusioaren bidea guri errezitzaigun. Piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, ezin da itzali. Piztua den sua, piztua den sua. Piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, itzaliko dueni. Piztua den sua, piztua den sua. Errautsa eskuetan, oraindik pausatu gabe, genuenetik erreda, ez genuenetik ere. Errautsa eskuetan, ingurura begira, kea begietan sartzean, galera ulertu nahiean, galdera bat ez bainertzean, nola heldu naiz honaino. Piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, ezin da itzali. Piztua den sua, piztua den sua. Piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, itzaliko dueni. Piztua den sua, piztua den sua. Galera bakoitza berunez, azalean daramagunez, galtzearen galtzeaz galduz, galtzeko beldurra humorez, belaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez, iluna barren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez, galera bakoitza berunez, azalean daramagunez, galtzearen galtzeaz galduz, galtzeko beldurra humorez, belaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez, iluna barren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez. Galera bakoitza berunez, azalean daramagunez, galtzearen galtzeaz galduz, galtzeko beldurra humorez, belaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez, iluna barren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez, galera bakoitza berunez. Hortxe ba, Xendraren lehena gure elkarrezketa akustiko hauetan, badatoz gure set akustikora bueltan, eta uste dute, Pablo, itzulera galderare nolabait beraiek plazaratu digutela. Ben komentatu digutela. Anekdota nahi dugu. Bueno, kontua da, zein da abesti bat sortu duen taldeari kantu horri buruz egiten diozun galderetako bat, ez, topikoetako bat. Jo, eta abesti honekin zesan nahi duzue. Ba, ez dugu oso argi guk ere, ze taldea elkartu eta galdera horri erantzuna izan diogunean, ez badira 3-4 interpretazio ezberdin ditugu 6kote batean. Orduan, zesango dizuegu, ez? Hor dago, ba, bueno, leirekzioena, ez? Nola, ba, nahi dugun hori probestu, entzulea bera, entzule aktibo bihurtu eta bere azalpen propioa eman diezaion, letra horri eta proiektuari berari.
Uste dut oso zilegi dela. Oso. Askotan kantuek badaukate oso zentzu zehatza, eta ondo dago, hori zilegi da, eta ondo dago, baina niretzat marko narratibo lausoa duten sorkuntzek ere, tokia behar dute. Baita, atea irekia uzten dute. Bai, dudarik gabe. Eta, galdera, bere horretan dator, nola sortzen dezue? Nola, nondik hasten dira, kanta guztiak sortitu zuen modu berdinean, agian ez, agian kanta bakoitza da. Deskubritzen dugun egunean erantzungo ditu. Nik uste dinamika natural bat dugula, lanetik irten, bazkaltzera joan da, arratsaldean ensaio gelan elkartzekoa, alden neurrian, bakoitzak dituen beste 1000 gauzekin uztartuz, eta hortxe, baitugu egun honak, egun txarrak, ideiak badituzunak, gehiago gutxiago baloratze dituzunak, hortxe baina lokaletik ateratzen dira, ez? Bai, etxetik da karkigunarekin, hori da. Ados. Interesgarri egin zuten zuenean Xendraren bila diskoa, nabaritzen da, ez dakit, gauza asko daudela hor, ideia asko daudela, aldaketa asko daudela besti bakoitzean, ez dakit, baina aldi berean letrek badaukate behintzat itxuraz lotura handi bat, eta badaude elementu batzuk oso presente denbora guztian, gero Inigok aipatuko dituenak, baina kuriosioen zait, eta letrak ere denen artean ez dituzue, edo badago... Saiatu hori gara ideia behintzat denon artean konpartitzen, gero abestea tokatzen zaigunek askotan egin behar dugu jostun lana eta horri forma eman, baina gehiago egia da konposak eta musikal aldetik badagoela parte hartze gehiago, zeiren aldetik. Lehenengo diskoa ere izan da pausu bat, ez dugu esango beti horrela izan denik, hortan gabiltza eta... Bila diskoa Ibai Osinagaren Sima estudiotan grabatu dezue, zemuzko izan da esperientzia hori? Bai, oso ona gelditu gara, oso posik Ibairekin egin du oso lan ona, eta sentitu gara berarekin itxean bezala, bai. Bai, eta, ez dira esker hitz hutsak, nik uste, laguntzen asmatu duela ere bai, eskaini digu aukera hon bat, galdera onak egite ditu, eta gure erantzunak saiatu gara diskoan plazaratzen. Desiratu daitekena mugatzen Ez alda erosotasuna. Kontatu behar dugu, bigarren kafean guk promesa asko egiten ditugula, dendenak ero ez ditugu betetzen. Gehientsuenak betetzen saiatzen gara. Eta nik kontatu behar dut, Leire ezagutzen genuela, behin entrevistat egin genuelako, oso entrevista randoma gainera. Behin bururatu izan, egingo dugu entrevista bat batxiergo artistikoari buruzkoa, ze gainera momentu hartan uste dute instalakuntza berri batzuk sortzen ari zirela Laitz Institutoan, eta pentsetun, nondik nora eta Arkakuso, ez duzu ezagutuko inor. Arkakuso gure kolaboratzaile eta euskal youtuber eduki sortzaile, eta emaia zutartetxo bat, eta segituan lortu zizkianan kontaktu pare bat, edo irakasleren batenak, eta antxe egin genuen entrevista bat, 2 pertsonekin. Eta bereetako batek esan zigun musika proiektu bat zuela, eta esan genion, diskoa daukazuenean, zatozte. Egin eta etorri. Eta besteak orduan ez zuen musika proiekturik. Baina Leire da, eta gerora musika proiektua izan zuen, eta idatzi zigun, aizu hau, eta goratzen altzarete, eta noski, nire WhatsAppean oraindik zen Leire Alaitz Institutoa. Eta Xendra musika proiektua orkesten zeuden, eta esan, zatozte ona. Beraz, entzuleok, ez ditugu promesa guztiak betetzen, baina batzuk bikoitz betetzen ditugu. Zezuen kasuan, entrevista hartan, ez zegoen ia musika talderik, musika talde erdi bat zegoen, eta orain bidaude. Bai, horrela izan zen. Bai, izan zen, gainera elkarrizketa bat, atera jara klasitik daukagula elkarrizketa bat. Eta gela batean, bai, egin genuen. Zuen irakasleak prestatu zuen bideo deia eta dena, eta... Bai. Ze ona. Bai. Ageri diren adaskak baso. Eta hurrengo galdera orain bai gidoia ikusten ari nizela, Pablo, eta hurrengo galderari aurre hartuko dizut. Duela gutxi egin genuen entrevista bat musika bulegoaren 10. urte horrenarekin. Nola aldatu den euskal musika estena, ze gauza eta beste, eta aipatzen genuen nola dagoen joera bat, talde formatua gero eta gutxiago gertatzen dela, eta gero eta gehiago bakarlariena. Eta berak jaten zigun, bai, baina adibidez, Nafarroa hor erresistentzia da. Nafarroan azken urtetan taldeak sortzen ari dira, taldeak agertzen ari dira, eta horrek orekatzen du norait euskal musika.
ostras, ez eginen pentsatzen, egia da. Nafarroan, Iruñerritik, Sakanara bidean, eta berako Gipuzkoako mugaraino ere, ari dira proiektu berriak sortzen, eta talde formatuan. Eta hor geratu ginen, zer pentsatu eman zigun. Hau kontatzen dut, ze badakit Pablo galdetuko diozula, ez fiat Iruñan ere, lorako... Bai, hor paganekan gidoian jarrita, Iruñan edo, Nafarroan, korrean loraldi kultural bat dagoela ematen du azken urtetan, oso talde, ezakit oso oparoak atera dira, eta galdetu nahi nizuen, nola da inguru hortan talde bat aztea. Errestasun aldetik, eta esan, talde bat aztea beti zaila dela, ez? Pentsatzen dut nik, eta, sentsazio ematen du behintzat, hor badagoela lotura handi bat taldeen artean, eta enbidia puntu batekin diotago. Nik, Iruñako estena ere begi oso honez ikusten dut. Egia da, gu Iruñerriko gure ertzetik, beti hiriburua begiratu dugula ere gure modura, ez, uartearren modura. Eta ni badut hor zalantza sortzen didan kontrakotasun bat, ez? Batetik ikusten dut gaur-gaurkoz musika oso eskuragarri dagoela, ikusten dut jende gazteak sensibilitate hori baduela eta musikara jotzen duela bere zinegona, bere desioak, bere kezkak, bere plazerrak asetzeko. Eta bestetik ikusten dut ere, guri gertatu zaiguna, talde bat hasi eta dena direla beharrak, ez duzu musika tresna baduzu, behar duzu ekipoa, behar duzu lokala, behar duzu grabatzera joateko, ez dakizu nola egiten den, gero behar duzu norbaiten laguntza, mesedea, zerbitzua hortxe. Egia esan, ez dakit nik ze irakurketa egin dezakegun Iruñerriko musika estenaz, osasuntxu dagoela bai. Eta beste gauzen artean, seguru aski horrela da, aurretik beste batzuek, garai zailagoetan, erabaki onak hartu dituztelako, euskarazko musikaren apostua egin dutelako, eta hori da guk jaso duguna, orduan haiei eskerrak emendik. Baina egon zen ez, egon zen uste dut, ez, olako etenaldi bat, ez, egon dira urte batzuk, non akaso loraldi hori, ez den haino paroa izan, naiz eta bai, Iruñatik, eta Nafarroatik, baina Iruñan ari garela, euskarazko musika egiten ari ziren taldek eta proiektuak bat zeuden. Baina gero, sentsazioa daukat, hor, egon zela, ez, urte batzutan alako utxune bat, eta batean kolpea handia, ez, eta nuke nahi inoraztu, eta bestela zuek egin atzera, baina ibilbedik idatzi zigunean, bigarren kafean jotzeko, artean oso talde ez ezaguna zen, batez ere Iruñerritik kanpo oraindik, eta lehenengo diskoa aterata zuten, eta jota ari ziren, baina etzen hain ezaguna, gerora izan duen arrakasta eta egin duen lanarekin, ez? Eta haien atzetik eta pixkati ibairen eskutatik pasatako, zinez, burutik, xendra, ez? Hor egonda kate bat, eta gehiago daude, askorako manduena, eta 3 urtetako kontua zari gara. Nik elkar laguntzak kate bat bezala ulertzen dut, eta orain gure aldetik tokatzen zaigu esatea hori eskertzen dela, bide bat ere ikusten dugula hor, eta gu ere hortarako pres gaudela, ez dira horren alde gure aletxoa jartzeko. Eta hurrengo lagundu. Hori da, aukera bada. Bide batez esango dugu burutiktarrak maiatzean etorreko zaizkigula bigarren kafera, elkarrezetak ustio egitera. Denborarekin, ez ditugu hainbeste denborarekin lotzen, baina horrego batean Asier Kaponekin izketan, Asier, venga, apulantu egin behar dugu, bingoz, maiatzean, gauza berriak datoz, ez da egita uste kontaziteikela, ez da la sekretu bat, gauza berriak datozela, eta gauza berriak orkesteko bidean ere gurean izango ditugula, beraz, oso Iruñara begira ere bizi gara bigarren kafean, Ea zerbait pegatzen zaigun? Baita ere. Ez gara kejatuko, euskal eszenan orokorrean gauzak gertatzen ari direla. Baina, Nafarroak beti izan dindargune bat, eta azken urteotan Iruña herrian uste dut, gertatzen ari dela, handik urrun ere bai, Janos Lester Iruñerritik urrun gertatu da, eta Nafarroan gertatu da. Baina, hiriburuak eta hiri inguruak, Iruña herriak edo eman du, ez? Azken urteetan. Enbidia puntu bat bizitzeko, egia da, Pablo. Enbidia puntu bat ematen du. Enbidia oso sanoa kasu honetan, baina enbidia, bai. Bikote, bigarren kantua eskatuko dizuegu. Nola ditzen dago? Bigarrena ditzen da Abelartxarrak. Hemen galdera berdina, zerbait jakin behar duen zuleak, ala ez? Kasu honetan abestiarekin berarekin adieraziko dugu. Oso ondo. Zoazte gure set akustikora.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Xendra eta euren gaurko bigarren kantua, belartxarrak, nahi duzuenean, bikote. Hortxe, bigarren kantu eskini digute, eta badatoz azken txampa honetan, eguerdiko 12etarako bideko azken minutu hauetan, gure set akustikora bueltan, Xendra tarrak, eta tira, uste dut, ezertan aurrera egin aurretik sarraskiaren momentu iritsi dela. Bai. Bueno, esan duzue, letrak nola idazten diren eta zer, nahiko gauza korala eta izan daitekela, bat, bueno, letren inguruko galderak egingo dizkizuegu, eta gero zoko aukeratu nork erantzuten dituen, bien artean erantzuten dituzuen, ala nola egiten duzuen. Sarraskia. Erabaki genuen Kandido Erangari eskatzea sarraskiari ahotsa jartzea. Sortzaile batzuentzat badelako letren inguruan galdetzea. Bueno, pixkate beldur ere mura eramaten dituen zerbait. Hau ez da beti horrela izan beharrik. Ez dira galdera berezik izaiak. Baina, zerbaitengatik horrela egin genuen. Nik galdera atzu botako dizkizuet, aitortuko dizuet gure lankide Goiuri Ezeizarandiak prestatu dituela, edo berak egin duela letren analisia, nik ere entzun eta irakurri ditut, beraz, hementxe doaz. Diskoko 3 kolpe. Erreda dena, berez erre belartxarrak, bare bestea ez. Errautsa eskuetan oraindik pausotu gabe genuenetik erreda. Kateatu dituzun une guztien erregai. Piromanoak zarete, suarekin bada zerbait? Nik uste oraintxe zu hartzen dutenak gugarela aurrean. Baina jatorria nik uste agerikoa dela, aurretik esan dugu. Naturaren elementuak jo genituen inspirazio iturritzat, herriko beste elementu batzuei ere egin diegu bide diskoan, baina hortxe. Iruditu zaigu kantuz kantu, egin diezu letra ezberdinei referentzia, funtzio ezberdina betez, baina hortxe metafora hon bat zegoela, eta ez garela lehenak ere hori erabiltzen, orduan funtziona zezakeela. Izan direnei zordiez. Bada hemen, aliterazioarako jorat ere, praka zatarrak, arrak janda, armada kanta zaharrak marmarkan, arratx arrastaka, arrakastaz, altxada baldar bat. Topatu duzu, errekurso hauetan ere, nola baiteko erosotasuna edo.
ondo pasatu nahiaren seinale, hor planteatu genion gure buruari ariketa bat, eta esango dizuele irek nola ibili ginen. Baina I, O eta U ez dituzu entzun, eta hobe horrela, deskarte batzuk ere komeni. Urto goizan egon ez irakurtzen zer gaude, hortik jo, Bai, bueno, ditugu taldean ere oreka oso onak, letrei dagokionez, gaude igual abenturara gehiago joak, eta badaude hori ere orekatzen dutenak, orduan kasu honetan horrela. Jostatzeko kantua zen. Beste kantu batean diozu, etorri nahi ez eta behartuta datozenei lurra hauetara iristen uzten etzaionari. Gure herrian bizitza egin nahi duenari, deserri honetan arrotz sentitzen zaizkigunei. Gertu dituzue, etorkinei migrazioari buruzko kantu bat dela asumitu dezakegu. Gertu dituzue, hurbiltasunetik egindako kantua da, gertu eukigabe ere beti daude gertu, ez dakit, nondi bizi duzue? Nik uste dut hori dela herri bakoitzean, Iruin herri mailan eta mundu mailan, mundu mailan ez, baina, bai, biz, beti hor dagoen egoera bat eta horren inguruan. Bai, ez dugu musika egunerokotasunean aurkitzen ditugun arazoetatik kanpo ulertu nahi, eta galderari erantzunez, ez ditugu nahiko genituen ezkena bezain gertu, horre abestian diogun bezala aurkitzen ditugulako mugak, eta beste herri mailan isladatzen zaizkigun beste arazoetariko bat denez, hori plazaratu nahi izan dugu. Beste kezka bat, beste kantu batean, ez alda erosotasunaren ondorioetan erreparatzen soberan duguna askoren gosearen sorburu ez balitz bezala jokatzen. Ez dakit, kapitalismoa, kontsumismoa, giro hoietan dabilen kantua, uste dut, disko politikoa dela esatea ere ez dela gehiegi, badagoela kezka sozial eta politikotik, ez, zuen hitzetan eta lan honetan, ez? Guk gure gorputza eta gure egunerokoa horrela ulertzen dugulako, baina era natural batean musikara eraman da, hori delako egiten gaituena, asetzen gaituena eta esan behar genuelako, esan nahi genuelako. Ondorioetan erreparatzen. Eta azkeneko bat hau ja nota igotzeko galdera. Zuen zazpigarren kantak ura izena du. Tantaka, kantaka, ura da tantaka, bizitza kantaka, berriro ere horrelako errekurso sonoroak eta badabiltza. Ura geldi dago, tantak daude, baina abestiaren izenburuak atxea darama. Ura. Zer dago honen atzean? Nire ikuspegitik, uraren elementua erabiliz, personifikazio bat, mundura egokitzeko ditugun beharren eta gaitasunei buruzkoa. Etxe dago... Amarra, ez? Amarrekoa. Gehiegi hartu dutenei kendu beharko zaie gure. Azken minutuetan murgilduta, Pablo, azken galdera bat edo bi dauzkagu egiteko. Bai, bale. Bila disko egin dugu, entzule. Eta, zein plataformatan edo, disko formato fizikorik egin dezue? Dago sukaldatzen oraindik, espero dugu urrengo hilabeterako egotea fizikoki. Ados, sareetan eta jarriko dezuen non dagoen. Bai, hori da. Bai. Proiektu autogestionatua garen einean, lagunen laguntza ere eskertu behar dugu, eta kasu honetan Olaia Irigoienek bere egunerokotasunean egiten ari digun ekarpenak, orain ematen du fruituak emango dituela disko fisikoan ere. Eta disko hori iristen denerako, kontzertuak emateko asmoa dituzue? Bai, hor daude, egingo dugu diskaren aurkezpena Pirilaren 5ean, Uharten uste dugun bezala, gure herrian, etxekoekin. Hori da. Eta hortik aurrera baditugu beste data batzuk ere, Txantreako jai batzordetik Akelarre Kultura Elkartean Pirilaren 25ean gurekin kontatu nahi izan dute, eta oso gogoz joango gara, egia esan. Ordu ere Arrosadiako... Maiatzak 25. Hori da. Eta besteren bat ere, Udaberritik aurrera ekainean, Oñatin ere bai... Badakit, Pablo, udaletxe desentetan entzuten dutela bigarren kafea, aitortu diatelako, eta tartean, nik igual harreman gehiago delako, kulturteknikari, programatzaileek, hemendik mezu bat, Xendrak apirian jaurtiko du diskoa, maiatzerako
Arrosadian, Txantrean lotu ditu kontzertuak, baina, tira, Iruñe herriaren mugetatik kanpo ere, disko orkesteko intentzioz, beraz, badakizue, oraintxe hasi berritan errex kontratatzeko moduan, gero damutu egingo zarete. Iratxo eta Leire plazar bat izan da, guardiuk amabiak hementxe ditugu, agurtu bartzaituztegu, baina pentsa, ibilbeditarrek bigarren buelta egin zuten, burutiktarrek bigarren egingo dute maiatzean, bueno, tarte bat utziko dizuegu, lehen disko behar bezala kaleratu orkestu gozatzeko, baina egin aurrera eta bigarren kafea tartuko dugu etorkizunean. Eskertzen da, mila esker. Baina asko. Jaso dezan bere ale